Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gaur xaloa urretalur bortzirita etorriga, lehenbizikoz harri maritorenakin elkartuko ga mendin berak betizuk eta potxokak ditu eta pixkoat betizu arrazai buruz gehien bat hortaz kontzientziatzeko helburukin. Eta azkenik bortziritako komunitateko ondakin teknikarikin hitzeinen du Txomin Elgorriagakin, lehenbiziko sektoren ingurun ematen dituen zerbitzuri buruz hitz egitea. Esan bezala harri maritorenakin elkartu berak betizuk dauzke arrazapurua bertakoa, eta hortaz gain bai potxokak dauzke, eta horrei buruz hitz egitea pixkoat badakiu betizuk bezalako arraza autoktonoak azkenaldi hontan nahiko situazio delikatun daudela, eta harri zer esan horren ingurun zuk nola bizitzen dozo situazio delikatu hau edo ikusteula galtzen aidela bertako arraza hau. Guk azkenin izan dutu kasik betitikan familin, eta nik azkenin itxeko gauza bezala ikusten dut, nik maite duten arraza da, eta hemen nahi gara saiatzen gaztiakeri, ni bezalako gaztiakeri eta gaztia estenarire pixko impulsatzen betizu arraza antzinera teitzeko, bulkatzen, animatzeko pixko lantzera arraza hau. Eta galtzeko zorion dago, laguntza pixko bat itxeko. Ikuste uzuk pasioz eta afizioz bezala heldu zaizun zerbait dela azken finen familitik heldu zaizolako, baina nola uste dozo edo zergatik uste dozo ez dela ematen bere bizirautea eta zerrekin uste dozo ziurtatu ditekela iraupen hori? Azkenin arraza honek ez du desarrollo handirikan, kilotan, eta ez da arraza industrial bat, bertako arrazak azkenin hori dute, eta galtzeko zorion dago, ze azkenin ez du diruetekin handirik ematen. Eta, azkenin pixko eta antzinera teitzeko eta nik ikusten duten manera da, salmenta zuzena inez egiten da etekina pixko eta ateri, eta azkenin bultzatu pixko eta etekina behar da hau dena mantentzeko. Esatezu igual behar ekonomiko bat behar dela gehiago edo launtze bat behar dela igual merkatu ez zabaltzeko betizun produkzio horrekin? Bai, berez inbar dena da baloratu dugun arraza eta jaten dugun haragia. Eta azkenin baloria paratu guk saltzen dugunari. Laguntzak espaziren hobe izan entzen denantzako. Eta balio balimazun guk izan genuna, denantzeko izan entzen bikaina. Baina, jaketa ez den errentagarri bat eitzen betiko produkzioako maneran, inbar da irtenbide bat ateri eta nik ikusten dutena da, haragia salduz, azkenin egiten da errentagarri izan. Helburue argi hor dagoela, baina zuk adibidez ekimen bultzatzen dozo edo azkenen lortzeko nahi dozona eta behar dena, ez? Bai, nik azkenin nahiago aukeran dutena da, norbait animatzia olako behitalde bat edukitzera mendilin, azkenin bultzatzen dutena da bizitako manera, minon, bizitako behar dure gero saltzeko tenorin era behar du etekina, eta azkenin espada bizitako, haragia, jaketa haragi gona eta naturala egiten dugun, jendiari ere bai, eman aukera da estatzeko eta olako haragia. Kalitaten produktuz hitz egiten dozunez, zer esan dezakezu arraza hontaz edo ze berezitasun dauzke betizuk? Berezitasunak. Haragian den horin, mendilin azitutako animali batek betire zaporia eta erran dezagun, satiagoa bezala du eta zaporia potentegoa izatzen da. Bertze arrazatatik alden duz, hori, dutena da zaporian potentzia. Gehiago kostatzen zaio, kilo gehiago itea, baina, azkenin hemen ingurumenari oitxua dago, hemen sortua da, hemengo bazketara eta lurren jugun
belar desberdinetara, eta sasi punta jaten eta ote punta jaten ohitu dire, eta azkenin hori da baduna, rustizidadia, eta gero umatzeko erreistasuna ere bai, da bere... Berezitasunen, ez? Hori da, bai. Bueno, argi dau hemengoa dela eta ez dola behar egokitasun berezik, eta bueno, zuk hitz egiten dozu ere bai, produktu hortaz, zure kasun adibidez zer egiten dozu haragikin edo nora bideratzen dozu salmenta hori? Claro, ni guain momentun aurten adibidez denak saldutxu bizitako. Amatako joan dira ere etxe guztiak, amatako eta atxatako ere bai. Eta intentzioa dut handitzeko nire etxaldia handitzeko, eta ja handitzen dugunik, intentzioa dut hori, haragia partikularrari saltzea eskatzen jaten, lotetan edo, bueno, hola, zerbait asekible den manera batean. Etorkizunen igual bazo proiektatue gehiago handitzea betizun kopuru hau edo ez dakit nola ikusten duzun zure burue? Bai, ni gehien badut aurrera behira pentsatu dut, nahi gotxut betizu kantidade bat handitu guainik, intentzio dut 30 edukitzeko, eta potxoken aldetik ere bai, gehiago jartzeko. Eta alba nuke, ondatik bizitzeko manera, nahiko nuke bilatu, behintzat. Zaila dau, bueno, gutxinez hartzen duzu intentzio eta helburu hortxe dau, baina igual zaila dau bai lehen esan duzun bezala errentagarritasunetik eta, bueno, gaur egunen ebai abeltzaintza dau intentzioa eta zuk estentsioan alde egiten duzu ez dakite bai nola bizitzezon alde ekonomikotik, zelauntze lortzen dituzun edo... Bueno, gaur egun irudiru direla bultzatzen estentxiora pasatzeko hori, betitik izan dugu abeltzaintza motau, guri ez du barrautzen gauz berria bezala. Baina, bueno, nik ikusten dutena da gaudela gaizki ikusi bezala. Azkenin arrazare bai, ez du laguntzen, bere izenak erratzen duen bezala ere, beti izua da behi izua. Eta azkenin beti jendia ikusi eta egiten du eskapo, eta potxokan aldetik ere bai, dire basatik. Eta beti izua da ere Europako azken arraza basatia, behietan. Eta azkenin ez du laguntzen, ez gobernon aldetik, ez jendian aldetik, beti gaizki ikusi izan direlako atakatu diotela bateri, bestiri, eta bueno, fama azkenin ez du laguntzen ere zaunitz, eta ikusten dutena hori da, ez dugula ere ez gaudela ongi ikusik. Eta bueno, pixko nik nire intentzio du, nik saiatzen ez mantxotzen eta lantzen dut hori mantxotasun hori. Gero nik bizitako saltzen juzten hori, mantxu hauak izateko, eta bueno, hori azkenin kate bat da dena. Eta zuk zure ikuspuntutik, egunero izautzen dituzolako eta egunero bizitzen duzolako beraiekin elkar launtasun hori, igual kontzeptu horrei edo teori horrei buelta emanen zinioke, esan duzun bezala behi izue dela edo beste modu batea ulertzen da egitan edo... Bueno, nik behi izue da. Bere berezko karakteristikak ez galtzen inongo momentutan. Bakarra, hauek jendiakin ibiltzera ohitu daude, eta azkenin beraiek ere konfiantza hartzen joaten dire. Osatzen da batzutan, konfiantza sober hartzen dutela, eta zaku bat ikusi orduko, bolsa bat ikusi orduko ere, hurbiltzen dire. Azkenin, beraiek bezala, beraiek ikusita, beraiek reflejatzen dutena jendian ganda, ere bai, izutzia. Orduan jendia beraiekin izutzen da, eta hori azkenin kontzientziatzeko gauz bat da, jendian gan. Ze azkenin betizua, beti segituko du izaten betizua, eta azkenin bere karakteristika bada, hori ez da aldatuko. Eta bere arrazan parte da, hori. Esan duzun bezala izaera hoi beraiena da eta hoi da naturala ze alakoak diez, hoi behar da. Eta, ja beste alde batetik joan da bai, ekonomikoa alde bate utzita, lehen aipatu dozu bai, gure nola batien hortasunen parte ere igual badiela, hemengoa delako, eta ondaren parte bezala badiela igual ez, zuk konsideratzen zu kontzientzioi gehiago eman barko litzekela ulertzea, zerbait gurea dena delako. Bai, hori da, guria da bertzea arrazak bezala, Ni ez dut kentzen inongo hauek direla bakarrik, eta bueno, baina espereski beran, goizutan, leitzan eta lesak eta inguruotan, mendian
egoerangatik, pues, mendi pobria dire, kostatik hurbil daude, ez du indar, bazkak ez du indarra unitzik, eta hemen beti izan duen animali tipua da. Eta orduan, ni pentsatzen dutena, pues, Pirineo altotan bezala Pirenaika, baztanen ere bazkak hobia dire, eta hango lekuko da ere bai Pirenaika, pues, behar du denak bere lekuan, eta ni gehien badut hori kontzientziatzeko jendia, ez dakit bertako arrazangatik apustu inbar dela, eta inbar dela ez bakarra diruengatik, baizik eta, bueno, azkenean nik arrazaok edukitzia da nik laguntzen nahi naiz beraieri. Eta azkenin ni bilatzutera dirutekin bat, nire, azkenin beraien mantentzeko eta beraiek alikta hobekenak egotzeko, hori du. Eutxi behar zaio horrei. Hori da. Eta gero ebai ingurumenatik ez due deuse kaltetzen, eta ebai nola bate launtzen zaio ekosistema horren berpizteri edo iraute horrei ebai, ez? Karo, hauek azkenin gu behintzat helduak direnak, behor helduak edo behi helduak direnak, urte guztia pasatzen dute mengo menditan. Neguan laguntzen diogu, behar dutelako, azkenin, eta beraiek ere, betire lodixo gotxeko eta estado bian egotxeko, umia aurrera teitzeko urren urtin ere hobekiko. Eta azkenin neguan jaten dute sasia, jaten dute otia, azkenin hori. Laguntzen du biodibertsitatean laguntzen dute, eta gure paisaiak garbi mantentzen, eta, garbixo mantentzen. Baina, abetik gehiago izango balitz, segurazki, garbixo nintzela. Bertze arraza tipuk ez dute hauek jaten dituzten landare berdinak. Argi da, gauze askotan launtzen duela binipin. Eta, beste alde batean muituzu bai ikusteu, potxoka asko dauzkezola, kontatu pixkoate bai noiztik dauzkezon edo zergatik dauzkezon. Guk izan txugu beti itxin potxokakilak, bakarra intzuten espreski espezializatu arraza bakar beltzak zirela, eta, guk beti hemen izan txugu pintuak, kastainuak, alazanak, kolore guzitako. Tamaino berdineko, baina kolore guzitako. Eta, nik hartu nun dezizioa azkenin beti izukin bezala, asoziazioan sartu nintzen, eta, arrazako linea bat mantentzeko manera batian, aukeratu nun, hauetik joatia sartzen poliki. Ez ditut kendu leheno genitunak, baina hain naiz zaldia purua sartuz, eta horrela, eta apustu bat inon horren alde, ere bai, arrazan alde, eta horregatik dut hemen. Eta guain hemen dauzkezo, nore ukitzen dituzo edo urten zehar nolakoa da beraien zaintza, eta bai uztartuz betizukin bizkoan nola egiten dozo lana horrekin? Betizukin, guain uda, ateitzen dut gaztain sasoian ateitzen dut mendira, aprotxatzen dut, gaztaina jaten dute berki, eta ezkurra eta holako gauzak. Eta negua pasatzen dute mendian. Gero udaberritikan gaztain sasoi arte edukitzen dut sorotan. Azkenin soruak ere garbitu behar dire eta umatzeko beti itxera biltzen dut. Betire, betizue denez, aretxe txikiakin eta daudenik arrisku pixko bat badago jendiakin eta ahitz amaunak dire. Eta iken juzte defenditu ahitzongi eta orduan aukera da, zezena eta aretxingatik sartzen dut sorotara. Arazorik ez izateko gehien bat. Eta potxokak orduan? Potxokak urte guztian mendilin daude. Bai ez. Urte guztian, eta umia jaiotzen dire mendilin, eta zaldi hartzen dute, natural hartzen. Badun, ikendunak umia, iken dute, ez dunak iken ere, berdin. Eta, zaintza oso ona ematen dozo, igual zailtasunek aurkitzen dituzo egunerokoan, alde ekonomikoz gain edo? Nik zailtasunak, ni ongi moldatzen naiz, eta guztukin ikin dut, ongi ateitzen zait, oain arte behintzat. Nik ikusten dutena da, leheno komentatu dizutena, mendira etortzen den jendian kontzientzia. Jakin behar dula ez direla itxeko animalik, berez mendiko animalik dire, eta ezin dela ez urbildu gola, arrauntin urbildu, ze igual reakzio batekin, ez da nahi teiken dutela, reakzio batekin bakarra, igual ja imatxan lizute ostiko, zerbait, eta azkenin holako gauzak ebitatzeko, kontzientzia eskatzen dut jendian, kontzientzia pixko bat mendigin dagoen jendiri.
eta errespetatzea animalik, eta errespetatzea baserritarrak azkenin gure lana egiten hemen biltzen ari garenik, eta ez tartin sartzia, eta azkenin soroz aldatu bartxugunik, eta kotxikin bozina joka, eta nik hori da eskatzen dutena. Gehien pixko eta errespetatzea guri, eta listo. Denak errespetatzea elkar. Bai guk beraiere eta beraiek guri. Arrazo guztia daukezu. Ulertu behar da alde batetik animalik instintiboki jokatzen duela eta ez zautiun barra da, eta beste alde batetik bai beti errespetatu behar da baserritarran lana, eta alde batea utzi ze bai turistifikazioak eta igual kanpotarren ikuspuntu hoi. Orduan jaketa hau denak kontatu dozon, ez dakit nahiko zinuken mezu bat berezie eman ikuslentzako, eta bai erakutsi apostu eiteko bertako arrazangatik eta bertako gauzengatik. Bueno, zakit nik ikusten dutena, nire partetik nik bultzatu nahi dutena, lehen horran dutena, arraz hauek pixkot mantentzeko prest dagoen personak bilatzia da nire helburu, eta pixkot irakustiaren, ez dut problemik irakusteko nola ibiltzen diren animaliok, nola funtzionatzen duten, ze bakoitzak badu bere funtzionamentua, ez dute berdin funtzionatzen potxokak eta betizuk. Eta bueno, nik mezua, denak errespetatu behar dugula elkarreri, bai mendizalik eta bai baserritarrak, bi aldeetatikan. Eta, bueno, dena bezala, dena azkenin errespetu genin eta denentzeko errexego dela eta ez dugula hola kalta hondirik izaten. Hoi da, elkarlanetik eta bai kontzientzia hori aipatu dozona elkarrizketa guztin zehar bizten zaion jendei ba. A ber. Eskerrik asko Harri. Bai, zueri. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bueno, etxalaraino muitu gatxo Miguel Gorriagakin hitzeitea, bera bortziritako mankomunidadeko ondakin teknikarie da, eta jaketa gaurko hontan baserritarrakin hitzein duen eta pixkoat lehenbiziko sektorea jorratu zaigan pixkeka, aipatzea gehien bat ondakin teknikari bezala lehenbiziko sektore hortan ze zerbitzu berezi ematen dituzuen? Bai, baditugu hainbat zerbitzu diferente, ez? Baditugu urtepila konposta egiten adibidez, konposta zabaltzen gure zonaldean, ongarri egiteko, eta gero bereziki baserritarrentzat adarrak, ardilia, xiloplastikoak eta fitosanitarioak biltzen ditugula gure garbigunean. Orduan, konpostakin hasi ginen 2008an, baditugu urtepila horrekin, etxeko konposta pixko zabaltzen bortziri mailan, gure ondakin ongarri, organikoak edo birtziklatzeko eta ongarri natural bat bihurtzeko, ez? Eta gero gure baratzetan eta erabiltzeko. Egia da ez da baserritarrentzat bereziki egina, ez? Edo zeinek lur zati bat baldin badu, ere hartzen aldu konpostagailua, bai badula lotura zuzena dudarik gabe, ez? Gero batez ere baratzetan ibiltzen da konpos hori. Egia errateko kriston arrakasta izan dugu, baditugu 800 familia inguru bortziritan, konposta egiten ari direnak itxin, eta egia errateko agizkonten gaude horrekin. Bertze aldetik, bereziki baserritarrentzat, hasi ginen guain dela 5-6 urte edo ardilia biltzen. Ardilia garai batin saltzen zen, eta dirua ematen zuen, eta baserritarrari dirua ematen zion, eta gero joan da, geroz eta gehiago galtzen, ez? Gaur egun ardilatxaren ardilia ez da inbertze erabiltzen, ez? Eta gainera, lana ematen du, garbitzea eta prestatzea gero arropa edo egiteko. Orduan, azkenin joan da, ondakin bihurtzen. Gaur egun ez du dirurik ematen, kostatzen da hori birziklatzea edo ongi kudeatzea, ez? Orduan, guain dela urte batzuk egin ziguten eskaera guk kudeatzen alginun, bortzu daleke ados egon ziren, mankomunitateare bai, eta egokitu ginen gure zerbitzua garbigunean, eta hasi ginen biltzen, prestatu ginen kontenedore bat, eta maiatzetik iraiera arte, gutxi beti hor sasoian, udan, ardilia duenari biltzen diogu garbigunean, eta gero gu kudeatzen dugu. Eramaten dugu konposta egitera, zoritxarrez gaur egun ez da ia ezertarako erabiltzen ardile hori, baina behinpin birziklatzen dugu,
konposta egiten da, eta gero ere hori bertze konpostakin nahasten da, eta ongarri gisa ibiltzen da. Bueno, nolapait saiatu gara eta lortu dugu irtenbide bat ematen sortu zen problema horreri, ez? Bueno, baita ere bertze aldetik erran duten bezala, siloplastikoak biltzen dizkiegu, siloplastikoak dire bolak egiteko, ez? Belarrak eta ikentuzteldikan, gero ikentuzten bola horiek. Plastiko hori agitz plastiko zikina da, eta plastiko mota berexia, ez? Ezin da kontenedore hori jan bota, eta, bueno, bilatu ginen soluzioa ere bai, zerbitzu horrek bai baditula urte pila, 20 bino gehiago, eta gaur egun ere bai, garbigunean biltzen ditugu, ekartzen dizkigute, badugu kudeatzaile bat, eta eramaten dizkiegu, eta beraiek saiatzen dire plastiko hori birziklatzen. Berriz ere bertze plastiko mota bat egiteko. Eta, bueno, bertze aldetik fitosanitarioak ere, aipatu ditugu, ez? Egia errateko hemen Bortziritan lehendabiziko sektoria baztu indarra unitz gaur egun, ez? Industria handia dugu, Ibardingo bentak ere bai, orduan egia errateko baserritarrak edo nekazariak edo txikiak dire, ez? Bino gu fitosanitarioak biltzen dizkiegu da, baratzetan edo frutarboletan eman behar diren medikamentu horiek edo biltzen dizkiegu. Pasatzen baldin badire, edo ondatzen baldin badire, edo zerbait ere sobratzen baldin bazaie, gu gure garbigunean hartzen alditugu. Egia errateko, haunitz kudeatu behar dire, ahal baldin bada, kooperatiben bitartez. Kooperatibetan erosten dire, eta beraiek bai badituztela baliabide gehiago horiek ero ongi kudeatzeko, bino sobratzen direnak, edo espada kopuru handia, gu garbigunean ere lortu ginen baimena, horiek kudeatzeko eta hartzen ditugu. Eta, gero azkena ere adarrak, kimaketa ondarrak, ez? Baditugu ja urte desiente, adarrak biltzen hemen gure zonaldean, baden guldiarekin eta ez gure herriak nolakoak diren, frutarbol pila bat dire, ez? Eta arazoa handia zen, zerekin gero adar horiekin mendian ezin dire bota, debekatua dago. Eta, bilatu ginen berriz ere bertze kudeatzaile bat, lortu ginen, prestatu ginen zerbitzua garbigunean, eta orduan jendiak adarrak kimatzen ditunean, ekartzen aldizkigu gure garbigunera eta guk kudeatzen ditugu. Horiek berriz ere, horiek trituratzen dire, hautsa egiten da, biruta gizko bat, eta ibiltzen da konposta egiteko ere bai, agitza hona da gero konposta egiteko hori. Eta baditugu urte desiente, horiek ere bai kudeatzen, jende pilak ekartzen du, ez da bere txiki baserritarrentzat, norbaitek baldin badu etxe txiki bat, sagarrondo batekin horreri ere hartzen dizkiogu dudarik gabe, baserritarrek izaten aldituztela frutarbol gehiago, aukera dute ekartzeko. Eta gehiarrateko nik uste dut orokorrean jendia kontent dagoela zerbitzu horiekin, denak biltzen ditugu gure garbigunean, Alkaiaga industrialdean dugun garbigunean, etortzen aldire ordutegi barrenin nahi dutenian, urtean zehar nahi duten guztitan, ez da mugarik, eta nik uste orokorreneko zerbitzu onak direla. Egokitzapen bate bai igual iken duzue, esan zon bezala ez delako hain industri potentea sektorea zonalde hontan, baina igual badau normatin berezin bat edo baude zailtasunek igual baserritar nekazari edo bertako biztanleekin parte hartzen duena hondakin otan nola izaten da igual esku hartze hoi edo kontaktatze hoi? Hemen badire, nahasten dire gauz batzuk, ez? Alde batetik mankomunitatea sortu zen hiri hondakinak kudeatzeko, ez? Hondakinak sailkatzen dire, sailkapen desberdinetan, eta alde batetik daude hiri hondakinak, bertze aldetik arriskutsuak, industrialak, nekazaritza eta abeltzaintzakoak berez bertze mota badire, eta mankomunitateak berez ezin ditu denak bilu, ez? Bino bai, zerbitzua emateko eta gure bizilagunei laguntzeko edo bai sartu garela, eskatu ditugu baimen bereziak Nafarroko gobernuan eta egokitu ditugu pixkote zerbitzu horiek, ez? Gu mankomunitate txikia gara, garbigune bakarra dugu eta gure zailtasunik handina batzutan da, baditugun baliabideak batzutan ez direla nahiko aietzen zaigun volumen guzirako, ez? Bino, gu moldatzen gara, ekartzen duten guzia hartzen diegu,
Eta, bueno, egiten duguna da, zerbitzu berri bat martxan jartzen delikan zabaltzen dugu, komunikabideen bitartez, bakizu sare soziala, WhatsApp, azken joaten zara bateri erraten, eta erraten diozu zabaltzeko, eta beraien ertin hasten dire solasin, eta, pues erran diate garbigunera eramaten aldirela. Pues nik ere eramango ditut. Eta hola, joaten da, aitzagudo zabaltzen da, gero. Eta nik uste dut hori, lortu dugula, ez, kudeaketa on bat ematia, holako hondakin arraroak zirenei, ez, orokorrian gu ohitua gaude kartoiak, plastikoak eta holako gauzak biltzera, ez, hauek pixkot desberdinak dire, bueno, lortu dugu, nik uste dut ongi birziklatzen direla, lortu dugula ez kutsatzia ere bai, eta nik uste dut nahiko zerbitzu onak direla. Lorpenaz hitz egiten dozu, orduan uste dozu bai, lortu duzuela azken finen biztanleririk kontzientzia bat igual bai edatzea, ze azkenen garaiek aldatzen dizte eta garaibeten ondakinoekin, bueno, desetzien konsideratzen ondakin bezala baizik eta bakoitzek botatzen zitun, eta guain uste duzu egitan lortzen dela, eta azken finen bide bat ematen duzuela horrei moldatzea, ez, eta erantzun bat dagoela, eta bai zuek ematen duzuen eskaintza horrei erantzun ziur bat ematen jola biztanlerik. Bai, hortan dudarik gabe. Bai, gure lana joaten da aldatzen, ez, joaten da egokitzen pixkote sortzen diren hondakin berriei eta, ez. Kaso honetan, erran dudan bezala, ardigia berria da guretzat, ez? 5-6 urteko zerbitzua da, lehenagotzen hondakina, guain bai, bihurtu zen, eta gu egokitu ginen, eskaintza eman ginen, bino, harrera ere agitzona izan du da, ez? Eta, mendira bota biharrian, edo erre biharrian lortu dugu garbigunera ekartzia eta ongi kudeatzea orduan. Gu konten gaude, uste dut beraiek konten daudela ere bai, eta uste dut denen artean lortu dugula, hori, behar den kudeak eta hori ematia. Bai. Igual gero arazotako bat izan diteke, olako hondakinen beharra adibidez fitosanitarioana eta jasangarritasun horren arteko lotura igual nola ematen duzuen, ez? Bai, fitosanitarioak gainera arriskutsuak dire, ez, azkenin dire gai kimikoak, badakigu batzuk eman behar direla, ez diozu sulfato kobre ematen tomateari hemen ez da ateratzen, orduan, batzuk onartuak daude ere baratzagintza ekologikoan eta hemen egia errateko haunitz lantzen da, eta badakigu saiatzen direla ahalik eta gutxien erabiltzen. Mino batzuk eman gabe hemen ez dugu gero ateratzen, ez, orduan, bai, hor dago jokua ez, betikoa ez, natura zaintzia, jasangarritasuna, mino bertzaldetik hondakinak sortzen ditugu eta kudeatu behar dire. Eta bereziki horiek agitz arriskutsuak dire, orduan kontua hondikin ibili behar dugu. Horregatik erraten dizut, lortzen dugu ez kutsatzia. Benpin. Bai, kontatu bezala eskerrik asko kontatzeatik, lau zerbitzuoik, eta beste hainbeste dauzkezue atzetik, baino zehazki baserri lanetan aitzen dien guztiri bortziritako mankomunidaden, eta esan dozun bezala lorpenaz zorionak, eta espero dula lorpen hau oendik gehiago areagotzea, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuei, eta nahi duzen arte. Hauxe izan du da dena, espero du gustokoa inizatea eta zerbait bizteare bai gai hoben ingurun, eta badakizue, heldu den asten gai gehiokin etorriko ga. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.